Listo gaude, anaiak txintxo gongo aldia biaiek. Bueno, oso. Zaindegi eman ezkeo bai. Bueno, konfiatuko dugu, baina bueno, ez dut uste. Ba, egiez, bueno, no esaten, ba, gero, bai, kamera itzaltzen danean da, lako gauza gero kutziko itxu. Vale. Bueno, aurreneko errezteta. Bai. Gaur ingo duna gauzatxoa, bueno, zuek, beti edalontzi bat hiltze duzu, dantzaiteko. Bai. Eta erronka bat jarri behar nizuenik. Edalontzi batian, plater guztiekin barri ditugunak, bi aurrena, eta denbora ematen badu hirugarren bat behingo dugu, dia edalontzian jateko. Aurrena, zebitxe bat. Atungorri dauka hemen, ketua da, ez da gordina, ze berez erabiltzen da zebitxe egiteko arrai gordina izaten da. Baina, bueno, nik beste puntu esotiko bat eman nahi izan diot, eta ketua ekarri dut. Eta hau berez kopa batean atatzen dute beti. Eta izango zen, olako batean. Guk hor aurkeztuko du, baina baita, eta nik erronka botatzen dizuet hor, jarriko du bat zuek normalen dantza egiten duzuen edalontzi batean, eta gero bere gainean animatzen zaten ero dantza egitea. Eta gero jan? Eta gero nik jango dut. Ah, bale. Hoxe. Zuek, bi hauek zuek probatuko dituzuen, nik ez dut probatuko. Hauek zuek, eta nik probatzeko zuetaz fido nahi zenez, da badakidan ez duzuen hau apurtuko. Bueno, ez dakit. Bueno, ikusko. Baize, Antxonek istripu txiki bat ere izan duin dela gutxiero, ez? Eta, bueno, gero Jon etorrikoa, Jonek nire aurretik eukizon hainbestekoa ez, baina inosaio baten arek einton eskapada bat. Bai. Eta... Ostolakoak, ez duzu, itzegin nola zapatia markan batekin nolan, ez da, sola bate aspilan, karbono, fibra horako geruza. Poliuretano? Ez, keba. Zukalden oso txikuna da, baina nik suela bereziko zapatak ditut hori pasata gero. Kontuz markakin, kontuz markakin. Mendira juteko eta antzarako bitako balio duenak, oseak. Hori, ja, hombre, horrek azkenean hori buruan gatu gara. Nik hiltzek asko sartu ditutan kan, eta baindik gogoratzen izan zer zan hori sentsazio hori, hartzen ezait, oioi purdia. Bai, ez da oikoena, baina, bueno, tarteka gertatzen zaizkigu olako gauzak. Eta askotan ez di hartatu izan, aurretik askotan ikusi gagean euzkan, baina, bueno, pasatakoa pasata. Eta ondo, ez? Dantzaiteko, lentxoni. Alta hartuta eta danak, ez kontuta ez krista. Azala berritze sortuta. Bale, bani, bueno, bak hemen txorienen azkenengo eguna dira, eta alpertuta nago. Ordan, zuet dena ingo duzu. Nik zuzendu ingo zaituen, nik gaur izango naiz sukaldari nagusia, xefa, eta zuen ere... Pintxeak. Le pinches. Le pinches. Bolilla, nizkuntza jek. Eta zuek, lanian jungo zaten. Aurrena, normalean zebitxe egiteko garaian beti arrai gordina danez, usten da pare bat ordu ero limoiarekin. Handaukagu lima bat eta limoi bat. Baina gu pixkat utziko horre 10 bat minutu ero marinatzen, eta ero atera ingo. Eta orduan imar lau, karratu eta moztu behar da. Vale. Gutxi gora era, dado baten tamainakoa. Vale. Hori bat, horrentzako nokin behar du, karratutan? Ingut, bai. Vale. Betxo, Antxonen dako zaila da lan, ez dakit inoiz zen hau, Bizkaian erabiltzen dugu soku ateratzeko. Teknologia aurrea tegukazuen. Oso. Eta hori, behar dudana da, aurrena lima eta limoia, zukua, botako dula katilu batera, eta gero lareñana. Beste katilu batean, eta hori jango mangoa jarriko du bertan. Bale? Erdi. Eta ni bitartean jongo naiz, mangoa zuritzen. Mangoa badakizu nola jakitean ondo helduta da honera ez? A ber, gora. Ezurra... Horrela altza. Guztago. Zein din, berda. Eta hor, mango usaia baldin badauka, baina... A ber, utzi berriro. Ez. Ez dauka, ez? Hau kubatar batek erakutzi ziren, baina... Jo, atzo, baina esango zuten, egon itzen zuten da, bat hartuta. Behitzen, zera hori da. Iskuten da, korrika presaka. Hemendikan aurra alaibiliko gea, Bai, kubatik ekarri beste. Kubara jutea hobeto eta bertan jarri amaikoa. Hori daukera hogera. Hala, lanean. Nik, bitartean, mangoa. Nik uste dut... Zen nahi zu? Erdiakin nahikoa izango da, bai. Labana ondia txikia zune ezuna. Eta mangoa, badakizu, daukala ezur bat, luzenga dana, zapala. Eta... Iuna bintzat badago, Hau inoiz dago, jakiterik. Sorpresa. Baina, bueno, soluzio dauka, Kenduko dugu lan, eta hartuko jo beste pusketa bat, listo. Usaimean antzeman diote, holako ez dakit. Bai, barruan nabaritzen zion nola zola, beltza zokala. Ikutua zola, bai. Beti, oin badauka usaila. Bai, oin hartzen zaila mangoa, oin badauka zerbait.
Bueno, Tioteron, noiz hasi zen abentura guztia? Zuek dantza mundutik lehendik basatozte, ez? Izatez dantzariak, zeate, hortik ezagutzen zate, ez? Bai, bueno, gu betidanik egon geha euskal dantza tradizionaletako talde ezberdinetan, batez ere, Lezo, Donosti, Oiartzun, eta, bueno, Antxon Urretxoarra dugu. Eta, bueno, betidanik, obaien saiotan, obai festivaletan, koinzitu izan dugu, dantza talde desberdinetan, bai? Bisagra moduan aritu dien dantza talde ezberdinetan. Eta, bueno, lagun talde bat gea eta bere garaian bihurtu ginen, eta esan genuen, gure artean dazkagun broma guztiak eta historia guztiak zergatik ez ditugu plazaratzen. Eta hala sortu zen, joku baten modura eta lagun arteko historia baten modua. Eta, bueno, esan duzu, dantza tradizionalean ingresaetena, zuen irakasle izan dienak, ze uste dute? Egongo dira batzuk adin badaukatela, eta zuek egiten duzuenan inguruan, eskuak burua botatzei jutze zen, aberrazioa, hori ezin da, holakorik ez duzu aikidak. Nik uste gustatzen zaiela, guka hau iten deu, baino lehengoa itea ez dio gutzi, orduan lehengoa ikasi eta haren gainen gurea montatzea nik uste beti plus badala. Freskura dauka, eta, bueno... Aurreko ikendu gabe, nirla existentzitu dauko momentu enten sentitzet, limoia eta lima batea. Segi. Tarteka irakasle egin, nire irakasle izan dako ekin egoten naiz, ez? Eta oso gustora gaude egiten dugunarekin, pentsatzen dute, gauza divertigarriak azken finean humorearekin egiten dugun historia bada, ez? Dantza ez dugu utzi, eta gero aparte humore puntu bat sartu diogu. Eta oso gustora gaude emaitzarekin. Nik egin mator, beraiek uste dute zuek osatu egiten duzuela, egia esan hor azkenean zaetena lagun kuadrilla ondo pasatzen. Ez da, hori nik uste dut, hori ikusita, gere, posik egongo dira, ez? Bai, hombre, gauza bat ona dakaguna da, benetan holtzan edo kasontan plazan oso ondo pasatzen dugula, ez? Eta eman aldiro, broma edo historia ezberdinen bat gertatzen zaigula. Eta, bueno, jarraitzen dugu oso ondo pasatzen holtzan, edo kasontan plazan. Holtzan, suposatzen du, ondo ensaiatuta joango zaetela eta hori dena, baina improvisazioak ere bere tartea izango duela, ez? Bai, badauka, baina ondo antolatutako improvisazioa. Ez da holan, hori da, ez da bapatian, ez. Gehiegi ez zaete holan adarretatik juten, ezin duzu, ez? Sortzen dia gauza berrik. Egia da, emanaldi egiten hasi ginenetik eta ja 2 urte pasadia. Aktuazio jakinetan gauza berrik irten diela, bata besteik kontau gabeko sorpresak bat falta zala indakoketa, eta haiek erantzten edo gehitzen jungeala gero emanaldein, orduan. Suertatzen badia zeatik ez. Eta, emanalditan askotan espontaneak sortzen dira, azken finean kalean, kaleak horiak, ez? Eta, saiatzen geha... Ez dituzu egia markauta lan jendean, ateatzen dira. Arridura arpegia benetakoa da. Ateatzen dira, leku guztitatik. Eta egia esan, guri oso ondo etortzen zaigula, azken finean egiten dugu sketch bat horrekin, edo, txertatzen ditugu, igual espektakuloa, momentu batez, ondo pasatzen dugu, holako gauza gertatzen dienean. Aukera baldin badokazue, joan ikustera, parre batzu botako ituzue. Jente serio ematen du holan hemen ikusita, jente serio ematen du, baina, gero, beraien emankizuna benetan ikusgarria da. Hemen tomatea daukat eta baina hau, tomatea eta tipuleta erakutzen izkizuet, tomate hau ekarri dute Nafarroatik, Lodosatik ekarri dute Jaime Zabaleta eta Vicente Gorbeak. Tomate hau da udagorri beltza, eta daukana da, gaina, bere kontu zezatut, bata bestean gainean ezin dira montatu, ze oso delikatua da, eta segiban apurtzen da, zulatzen da, eta kontu zibila da. Eta Kipulina hor daukagula, hau da, Ricardo Anton eta Asier Iribarrenek ekarrita Kaparrasotik. Orduan, eskerrak beraiei, hemen Nafarroko produktu hobenak ekarritu zuentzako, azkenean, dantzari hobenak. Bueno. Apa, Kaparraso. Parkatu, nik esan dizut iskinak intzeko momentuan batean, ero? Ez, baina aprobetxetu ditzazkegu momentu batean, Beti holako rebeldea da! Txek, askotan agindu iten do, eta orduan ez zaio inbeste gustatzen rebeldia. Hau da, alfa, arra, esan dezagun... Arra, harrik ez. Nahiko fresko, bai. Hombre, aritze sormen handia duka, eta egia zen aportazio handien dio, tio. Bai koreografia sortzeak onda gaineako orduan, horrek ere ematen dio gero...
Eta hori, koreografiak eta nondik atatzen? Ze hor, pixkat danetia daukazue, sartzen da betiko euskal dantza tradizionala, eta gero hor sartzen dituzuen gauza berrik, eta hori... Bai, bueno, ondo esantzun bezala, gehien bat... Oinarria euskal dantza tradizionaletako pausuetan daude, bueno, dago, eta olako asko sartzen ditugu, baina, bueno, inolako arazorik gabe, beste estilo batzuk, eta beste disiplina batzuk sartzen ditugu ere, bai. Eta hori kombinatzen dugu, musika tradizionalarekin, eta gaur egun, taberna batean, entzun daitezkeen beste musika desberdinekin. Eta hori nola lotzen zuen, 19 lagun hor WhatsAppez, o... Talde izango zuen WhatsAppeko, ez? Bai, talde aktiboa da, gainera. Bai, bueno, bai. Aborra, dana sukuarekin jarri. Bai, dana sukuarekin jarri. Eta gero mangoa moztu, eta naranja sukua hemen, Jon, eta mangoa bertara. Bale, mangoa nola nahizu moztia? Kartu berdinetan, tamaino berdineko... Bale, oso ondo. Karratutan. Hau, esan bezala, gordinak inengo genuke, utziko genuke 2 ordu. Bertan, ontzen eta azkenean limoian da sukuak ingo zuena kozinatu pixkat hau. Gure atungorria, baina bueno, guk oingoan marinatuta daukagunez, 10 minutukin, nik uste dut, nahikoa izango da. Eta zukua hemen, eta mangoarekin berdin, utziko hor mangoa pixka laranja sukuakin, eta hor hartuko ditu beste laranjan gozotasuna eta azido puntua, eta hau iskin baten. Antxonek bukatu ditu lanak? Oain artekok bai, engarrik. Oain baratxurik txikitu eta jarriko zaitut hemen morteruakin dale ematen. Emar dituzuna da bitu. Baratxuriak zuritu, erditik gero erakutziko dizut. Hemen zuzendaria ona, ondo nago hemen? Bai, ez du molestatzen, no? Ni bat galdetu ditu. Erdiko bihotza ero esan dezagun, kendu ingo diot, ze hau izaten da baratxuritan, inoiz haituko zenuten, hau izaten da gora egiten diguna, ero baratxuriai indarra ematen diona, hau erdiko haitune txikia dauka. Nervio bihot punta honek ematen dio baratxuriai zapore gurak egiten diguna, ez da izutu dantzan zaudenean da, zegan dozo da, baratxuri, Tarteka bai, gertatzen zaigu. Bueno, zuek, ez da, tontokan, ez da, baina pixkat eskuetatik zaizue bapatean mundu guztiak ez du nahi Tioteron beraien herriko jaietan egotea? Zoritxarrez, aurtengo udan nahi zaigu gertatzen egunda ordu beren herri bat baino gehioetatik eskatu eta bietako bati da normalen gerogo deitu izan digu nahi ez esatea. Eta pena handia ematen digu. Ezin zaite banatu ez, 8 alde batea eta 8 bestea. Ez, normalen zenbat jende gehi orduan da politiago irtetzen da gureare eta... Zenbat irauten du normalean, zuena mankizunak? 3 bat ordu laurden, ordu batea ez da iristen. Egia da, saiatzen gehala ez, gero publikokin eta hola feedback txiki bat balin badakago, pixkat luzatzen da, baina normalian ordura ez da iristen. Bai. Eta gero, gertatzen nahi zeguna da ala ere, ez ezko esateko penaz, aigeala egun bat bestetan, bi emanaldi bat besteen atzetik iten. Bai, pelotari moduan, udaran zuek bi frontoi, baino gehiagotan... Bai, ez da ohikoena, normalian saiatzen geha, behin hobitan asteburu batean 2 baino gehiago ez eukitzen, baina askotan holako gauza sortatzen dira, eta hartu izan ditugu bi. Eta nola bukatzen egun horietan, paliza ez? Xubanek esaten du bezala, hankapalo. Ez urrengo gunean, hortikan 2 egunetan, pixka pirata modura ibiltzen geha ez, baina gustora. Baina gustora, Oso gustora. Baina, esan berra, ontaz ezaetela bizi. Orduan bakoitza gero bere lana dauka, eta ensaiatzeko eta nola moldatzen zaitez. Olako talde haina handia izan da, guk hemen izan ditugu musika taldeak, eta bere askotan 5-6 lagun izaten dira, eta kosta egiten zaiela denei batzea. Zuen nola egiten duzu, hastian ensaio bat egiten dugu, normalian saiatzen gara ensaio onda aprobetxatzen, 2 ordu, 2 ordu terdi behar balin bada, eta egunean bertan beste buelta bat ematen dugu. Hoi gutxienez, zoze berezia balin badakagu, festivalen bat, igual egunen bat gehiago sartu dezakegu gure egutegian. Egia da, hasi ginen garaian, astean 2 ensaio egiten ditugula, baina momentu honetan bat horrekin moldatzen geha. Beti berdin egiten zu, udara guztirako daukazu emankizun berdina izango da. Gu freskul emanaldia ematen dugu, hori da gure ikuskizuna. Egia da,
batzutan, bueno, saiatzen gela, toke desberdina, kolore desberdina ukitzea, emanaldi bakoitzean, baina bai, Freshcool da, oaintxo bertan eskaintzen dugun ikuskizuna. Freshcool zegatik izena? Freshcool, bueno, historia luzea da. Historia luzea. Iaz berzio kontatzen da, ofiziala, extraofiziala. Bai, bertxo asko dozte, baina, bueno, azken fina, izen desberdinekin indugun joko bat, egia da, fresh eta cool, gauza, freshkuak eta berriak eta, atsegina diela, bai, ingelesez, baina hor tartean baude, mezu batzuk, txiste interno batzuk, eta, bai, beti gure, bai, jarraituta, gure txiste eta gure barneko historia horiekin. Pertetzeta egiten zuen, Ez. Oin artez bintzat, ez alda izango. Vale, hemen jarritu piper beltza, jalapeño punta bat, baratxurik eta jengibre hau ziruzkat. Ginger. Ja, ginger. Horrek emango dio beste bixi puntu bat. Vale, zigor, hau honea botako dut, Horra, bai, hori da. Eta hor utziko du, montatzeko garai arte. Gero ingo duguna da, iragazingo du eta bakarrik mango erabiliko. Vale. Eta falta zaiguna, eta zu artista zela ikusi dut, aritze karratuak egiten. Hombre, piñon fijo, baina egiten dituan gauza gutxi horiek, moldatzen naz. Kipula, Bai. xerratan, igual adotu ingo eta xerra finetan, alda finetan ingo. Vale, oso, no? Hemen pelotariak eta izate ditugunean esaten dira kontuz ibiltzeko eskuak elmosteo, baina zuk eskuak ez duzu zure hemen ez duzu esertako, behar? Bai, behatz bat galduta, arrazorik. Ez, audientzitan ingo ginen. Holan, botatzeatik, Finagoa. Finagoa? Xo, finagoa. Truko erakutzen? Eta nik beta horrekoak ikusi ekarri gabe. Vale, eman pasai ez du trukua. Hau, atzazkala barruan za. Vale. Eta... Vale. Vale, oso ondo. Eta bitarteanik, ingo gizuena zuritu inalko benitu, tomatea, baina egia esan tomate honek oso azal fina dauka, eta orduan ez dauka beharrik. Antxon zemuz, ja ondo txikituta Ez dauda. dakiz zaizun. Fenomeno. Utzen zu pixka bate bai, horrean. Bale, mentxe hartzen. Utzi, hori da. Gero, laranja sukua sartu behar zaio, orduan nik ustut, utziko izugula. Eta atunari gehitu oso, atun gorriai. Eta, eta Antxoni utziko jo, tomateak karratuta mosten, hasiak enduta, bale? Ez dakit oso fina dena. Bai, niko fin dago, Norbait ez zuekin harremanetan jarren nahi badu, nola ina, badukazue webgunerik, Facebooka, telefonoa... Bai, normalian Facebooka, badakagu hor profila, eta, Twitterra badakagu ere bai. Eta, Tio Tenoren semeak izena bertan jartzen duzute, eta hor agertuko gea. Eta norbait kontatatu nahian, balin badago, 646, 384, 780 da erabiltzen dugun telefonua. Deitu? Eta azkarri biliz, udara badoa, eta suposatzen dut, jentea deitzen nahi da, ez? Bai. Aida deitzen, bai, urrira alde arte, urrin aurrera alde arte, agenda nahiko beteta dauko, baina ez azkeneko aste pare batetan 3 bat zulo edo lortu ditugu hortarten eskatu dizkiguten zean. Oporrak hartuko ditugu abuztuan. Abuztu, da hor dazkagu 2 astetxo, bigarren 15 aldia. Hori izango dira gure oporrak. Bigarrena abuztuko, bigarrena 15 aldian ez deitu. Ez, mesedez. Ez daude, ez Bilboko jaietako ez daude, zenditzen du, ez. Deitu, baino iraiako urrirako. Hori da, oporrak Donostiko aste nagusi ondoren hartuko ditugu gutxi gora bera. Hori da. Eta oin gertu, astebukara honetan ero baukazu zerbait, ero? Bertantxe, 2 egun barru zure inguru hartan, Durangalde hartan, egia buelta batzuk iten, eta 30-en, ostiralen, iluntzeko 9 aldeala esango nuke aritz berri zen. Bai. Eta 8etan, larun batakin, uztailan baten, Atxondon, Apata monasterioko festak. Egia esan urrengo astetan batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan ibiliko gea, hala ere, aburrir arte Euskal Herritikan ibiliko gea, eta bai ateako gea. Uztailan Granadara goaz. Kanpotik editzen nahi zaizki? Bai, Granada, Bartzelonara goaz, gero Hueskan bai ingo dugu beste historia bat, orduan, bai. Gustora. Aritz, zure tamaino berrineko karratuak egiten nahi dara, ez? Ez dakitzen bateko kin behar dien, baina... Zena zu pixkatunekin. Karratuak, dana dalako. Esango matematika irakaslean nahi zenik, baina... Piskat, txikixiagoak, holan, gutxiola bera, holan laukitxotan hauan mokauan sartzeko modu, baina horren erdiaren erdia. Antxon. Kamara burruti, favore. Enbukatu guri, Beira, ari ze ondo ari dan hemen nazten.
Oin botako izate zuku pixkat. Eta honi, ingo diona da, oin, hartuko hemen lima eta limoi zuko pixkat. Bai. Jak. Hartzen nahi da, pinta, Bai. Berez, hau, nik, oin duela, zenbat, hilabetero izango da, izan ginen Nikaraguan, eta han atea ziguten, eta gehiagi, esan azkenean kopa honaino, eta zukua ere goraino zeukan. Pila bat, zuku gehiagi, nik uste dute irazi pixka dolan zukua kendu, eta goxua izango gala. Hori ceviche arrazeta pila bat daude, baina normalean hemen oso ondo eratzen dira lupiarekin, urraburuarekin oso goxua eratzen da, Nungoa da, berez, cevichea? Ego Amerikatan. Osa, orokorrian? Bai, Kolombia eta holako herrialde horietan asko cevichea egiten dute gambekin, normalean arraiz zuriak izaten dira, baina hau ni jan nuen aguakatearekin, oso goxua. Eta nun izan zen baita, Tailandian ere atera ziguten, eta ederra, oso ni asko gustatzen zait. Baina, hemen esanakoa, ketua da eta ez dauka zekusi gukan jandu honak. Nik uste dut dena daukagula ja. Honi ingo dio dena da, a ber, zukua, laranja zukua kendu ingo dio pixkat, eta ero montatzi izango da bakarrik. Momentu batean, laster Blues Brothers ezu berotzen juteko, ze aurki zukanean sartu behar dute. Zo izate, Blues Brothersak. Preste hongo dira. Bai. Hau hemen, dantzarek esan dugu, baina musika zuek eramate duzu baita, ez? Bai. Zuzeneko musika izaten da, bai, lau musikareko talde bat, eta momentu baten edo besten, aritzek lehen aipatu dituen tabernako abesti horietako batzuk igual jartzen ditugu megafoniatik, baina oro har zuzeneko musikarekin, eta gainera lau bat pertsonan artean, zazpila musika tresna edo jotzek ustean gehiago. Perkusioa da, hor danetik erabiltzen dute, saxofoia, klarinetea, txistua... Artistak beraiek artista singuratuta oso. Hoiek ere gu bezala urtetan dantzatalde askotan jo dutenak, jotzen segitzen dutenak, eta gu bezala bat baino gehietan ibili eta bideen elkar ezagututakok. Ze ceviche hain duzuen denen artean, Ceviche goxua. Piper, hemen piper beltza, dena, pixka toin naztu, zukua botako dio pixka geixo. Zer laranja zukuak azkenean gozatu egingo du. Eta bakarrik tomatea faltea zego. Ez dakit, erdiakin ikustu tomatean erdiakin. Soia saltza ez diotuta. Eskukin hartuta. Soia sos. Bujan behar dugu. Hankakin oituta dona lan egiten duzu. Garbi dara, Soia saltza pixkat, honek emango dio gatz puntua. Eta hori naztu ondoaritz, eta nik uste ja probaten godu pixka eta ertzen moduz dagoen, Usai erra dauke, Hau oso freskoa da, hau hoena da oskailuan sartu eta pare bat ordu oskailuan ustea. Eta ero oso hotza jan behar dugu. Normalean holan kopetan atatzen dute. Gatzez da probatuko du zen moduz dagoen? Bai. Hori beti, maia atera baino leheno. Hau, musika taldeak eta izan ditugu azken aldien asteazkenetan, bakizu dugara dator da dana promozionatzea bereien diska berrik eta hori, eta galdera botatzi eta nahi. Emankizuna baina, zuen aktuazioa baino lehenago afaldu, ero ondoren. Beraie beti lehenago afaltzen dute. Normalen berandu joten dute eta hor da mara. Normalean ondoren. Aldrebezko itxura daukagu. Oain egia da, udan eta emanaldik etxen nahi ganen, ordutegi honekin, 11 laurden gutxitan gauen hola behan duena daukagunen bat, baukagula. Bestela asko igandetan da eguardietan atxalden izaten die, iluntze aldea igual larun batetan ere inditugu. Baina ez, normalen, dantza ingustua gelditu eta gero, partzeko modu bat. Bai, pote pare bat botatzei du eta gero orduan ja juten geha afaltzea. Eta zuiten hori jaten emateko, ostra, antolakuntzakoak, gero zuen kontu juten da hori. Normalean gure kontu juten da. Bai, ze bestela zuei, lagun jutetzea eta azkenen? Emeretzi geha taldean, saiatzen geha alik eta geha. Bai, 14 bat ibiltzen geha normalen. Horri dana, asetu inbarri, 14 lagun. Pikantea gustoko duzue? Bai. Eskerrak. Honek asko. Bai. Jalapeñok eta nik uste behai eskerrez hau dituela, baina... Oso gustoko izan duzu. Dios. Bai, uste jalapeñoa pixar eskua jun zaidala. Baina, bueno, zuek kamaran horrean beti irriparre gota. Bale. Zuek irriparrein? Oso eta ero urtra euskara. Orduan, hau, oin,
baten jarri, eta listo. Ez dauka ezer, gero basuan prestatuko bat, zuek dantzatzeko, gainean. Baina, bueno, hemen daukana da, gero mangoak ere emango dio freskura puntu bat, dena ez da izango jalapeñoa. Eta perrexilla gainetik norbaiten, mesez? Hori da zaien, Bai. Bai. Toketxo bat, Toketxo, noski. Barrua botazak. Nik teknika bat, eskaikeitan taldea zautzen duzu? Bai. Bueno, eskaikeitan taldeko, nola da? Aitorrek. Gatza nola bota behar. Hau zein den teknika gatza bota. A ver. Hartu behar da horrela. Adi, Eta horrela tanian zabaltzen. Sondo. Garantzitsua hemen hilerik ez eukitea, zebeak, eta geratuten zitzaion hiletan. Eta bicepsa bai pixka landuta egukitzea ere, bai ez? Ondo. Bueno, engen duen programa guztia, 6 aldiz gatza ez da egiteko botazion da. Ez da inut, olako YouTubeko bideo batetik atera zuen. Apa, horrei hola botako jot. Bai, honi. Gatza, bueno, eperexiakin daitek ere bai ez? Baita, noski, a ver. Azkeneko, Nik uste gatzan dako gehiago balio dela. Vale, horiek guta estatzeko utziko ditu, eta hau, gerorako, bukarako. Hau, eskailuan sartuko dugu, eta hau gero dantza gainean egiteko. Bai, tamaina, ona. Baso berezik biltzitu zue, ero pena balio dute. Ez, nahiko taberratako arruntak erabiltzaitu gola... Ez dakit. Bai, nahiko normalak. Ez da, bueno, aldalanen garai batekoak gobertzen zuen zelan zaude batzuk. Bai. Denan kristal pusketa azpian horrek izan zen honak. Egu normalian, eusko dantza taldian, tradizionala, folklore kasontan, nire kasuan goizaldin, erabiltzen ditugu gaindikan, bai, zarroiek. Txikiterako ziren, ez? Hori da, bixe esan behar nan. Horrek nik hori etxean baukat olako ematen hendik, eta olako batekin buruen ematen maizite... Hortako ez dikizu eukiko, ala? Vale, ba listo, aurreneko errezeta, hauko, cevichea, bola. Enterrotin bat da. Aion, oliba olio pixka botako jo, gainetik onan, txorreta bat ondo etorriko zaio. Zuzeu. Estilo. Asai naiz. Estilo oso. Honek pixka botako diot. Hoxe galdetzat izan da, baina... Ondo. Ez ondo, gaina emate dio beste brillo bat, eta ni era bat aldatu dut, ez? Zaporeare aldauko zitzaion. Era bat. Oliba, beto eta gordinakin batez ere, olako gauzei gainetik, txantxo botatia. Bueno, horrena zuek. Txatxatxatxan. Nik honi botako jat oli. Hori zuentzako da, nik ero, usten bai zue, ez bai duzue puskatzen nik hau jango, bale? Bale. Venga, zue probatu. Bale. Hartuko dut? A ver, zibitzez zaizuen. Bueno. Eta gainak ere ez esateko inok ez duta dela kozinatzen, Etxian agian ez daukate denboraik, ensaio artean, ez da izer, baina txorienen erakutzi digute. Tarteka askatzen digute ere, bai, Egia esan, etzan komplikatua ere. Bueno, bazeuka bere... Daduak, ja. Eta nasketa momentu bakoitzian, eta hori denborak eta mantentzia oso garantzia izan da. Bale. Bai, zan dugu. Oso ondo, jarraituko. Eta pikante puntua? Bauka. Ez da gehiagi ez? Ni pixka poratzen bai, Oso nago. Oso freskua. Bai, hau oskailuen egongo bazan, hau hotza jamar da. Hau kapitean punto hau kapikantiana. Bai, baka. Udarako platera o... Udako. Bai, ez? Hau fresko dudaran hartzen da. Bueno, telefono, baina itxoen, telefono baino leheno. Bai. Efektu espeziala behar ditu, parkatu. Ojo. Egon gara, no, izan ginen... Egun ematean, Nikaraguara joten bazate kotxe bat alokatu. Ero irratia jarri gutxinez. Oso entretenigarria. Telefonoa botatzeko garaian, esan barri juzu zenbakiak, binan, ero aurrena 3, zer da Gipuzkoakoa? Bai. Aurrena 3, gero 2, Bueno, muy jorra, baina bueno. Bueno, bota, bale, binaka ordon. Irunaka hau, eto. Irunaka, venga, bota. 6 lau 6, 3 8 lau, 7 7 0. Deitu, Kioteronen semeak.
astebururo, egunero, nahi osuna, lanerako pres, jente, zebitxi bat itxen nahi zuela? Zebitxengo.